Eusko ikaskuntza, jakitez. Javier Ziga margolariaren lanak, margolaren multzo eder bat, aurki Elizondon ikusi ahal izanen dira. Elizondoko museo etnografikoan. Erakusketa iraunkorra izanen da. Elizondon dagoen etxerik antzinenekoan kokaturik. Gertakari handia da, garrantzizkoa. Aspalditik behartzena, Zigaren margoak baztanen. Gai honetaz gehien dakiena dugu solaskide, Pello Fernandez. Artearen historian katedraduna, irakasle eta Ziga Fundazioan idazkari. Hemen adituko dugu Euskal Herria irratian, kultur arloan, eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun saioan. Gaiak, erakusketak, Ziga margolariak duen interesagatik eta garrantziagatik, eta geure solaskideak Zigaren lanaz duen jakinduria espezialduari esker, kultur arlo honen bisaio osorik eskainiko dizkiogu. Ibilaldi bat proposatzen dizuegu erakusketa honetan bildu diren kuadroen ezagutza egiteko. Baina betire agortu gabe, zati bat hurrengorako utzirik. Artelanen ezaugarri eta balio ez gain, Javier Zigaren biografiaren zertzelada batzuk ere jakin nahi ditugu, konpromesuko gizona izan baitzen. Hortaz, Zigaren erakusketa Elizondon martxoaren ondarrean zabalduko da. Baina zer eta nola, eta zehazkinun, Pello Fernandez dugu gidari. Pixka bat historia eginez, Museo Etnografikoan, Baztango Museo Etnografikoa sortu zen 2003an, 3. urtean, eta orain duela orain 7 urteren bueltan berriz inauguratuko da, eta orain Zigaren obrarekin. Orduan, museo horretan uztartuko dira 3 errealitate, 3 atalez osaturiko museo izango da. Eta alde batetikan historia aurreko piezak eta piezarik nagusiena Soalarko zutarria, behartze aldetikan etnografikoa, berez beti jaio zenetik izan da museo etnografikoa eta hori mantenduko da, eta orain Zigaren erakusketa iraunkorra patuko da han. Hori batez ere bigarren solairuan ganbaran izango da areto piktorikoa, baina lehendabiziko pisuan batzeko edo nexo modukoa izango da ere tartekatuko da stand etnografikoak eta Zigaren margolanen etnografikoenak pixka bat uztartzeko bi errealitate horiek. Denetara izango dira 63 obra margolanak, beraz izango da oso erakusketa garrantzitsua, gainera aldi guztiak egonen dira hor isladaturik, beraz emanen dugun ikuspegia, Zigaren ikuspegia, pues osoa izango da. Bide batez esanik, oain artean Zigaren lanak ikustea bat hemen bestean, baina hola, behira da orokorra mateko modurik ez da izan, eta hemen bai, bentsat bere lan handia egin zuen, ugaria ere, baina horren mostra, nik uste dut, adirazgarri bat. Bai, dudari gabe izango dira muestrarik edo erakusketa importantena. Erran behar dut, museo etnografikoan, Baztango museo etnografikoa, Elizondon kokaturik dago, Txokotu auzoan, oso sarma handiko lekua da, eta hor badago etxe bat Puriosenea, 16. mendeko etxea, Elizondoko zarrena, 16. mendekoa erran dudan bezalaxe, are harriz baina arlanduz egindako etxe ederra eta hundia, arku konopialekin, beti Elizondarrok deitu diogu etxe horri mairuen etxea arku horiek delata. Eta han kokatuko da, ezta? Orduan izango da erakusketa iraunkorra, behin-behinekoa da, zen gu beti aldarrikatzen dugu hori izango dela lehendabiziko pausua eta elkarlanean aritu gara
pues alde batetikan Baztango udala, baita Nafarroko gobernua eta Ziga fundazioa, elkarlanean, eta elkarlanen horren fruitua hori izan da, baina beti arrebindikatzen dugu ere, pues behin betiko museo, pixka bat epe tartean edo epe luzean hori ez dakigu, baina lehendabiziko pausua emana dago, 29an ja egonen da ikusgai, eta izango da erakusketa iraunkorra eta oso importante. Bai, kontinente eta kontenido esaten da, baina hemen ere edukitzailea etxea bera da, berez balio handiko eta historiaren testigo handi bat, eta Elizondon da hor erreka bazterrian ertzian da kokaturik eta zalantzatik ez da, Elizondora, joan detorrian ibiltzeko motibo gehigarri bat eta handi bat ere erakargarri bat izanen dela. Bueno, ia, behaz, amertsa handi bat betea, esan duzun moduan, oraindik gehiago ere, iritsi litek egitera, baina amets bat ere bada, esan edut aspaldiko kontua baita, hemen Iruñan Elizondo nun behartzuen, eta hor izan da, behintzat tokia, ze nik ez da egau 60 obra sartzeko luze zabalera handiskoa behar du, espazio ere behar da, badago hor modu egokian, bai, antolatua, nola antolatu duzu barne? Bueno, pues lehendabizikoa, sartu bezain pronto, harrera aretuan hor jarri da obra bat, eta obra hori da pixka bat aurkezpen gisa, eta da erretratua, bera erretratu gile bikaina izan da, orain erretratua da, hori agian demoraren poderioz alda daiteke, baina oraingoz jarri dugu, pues, Juana Paula Fernandezen erretratua, Elizondoko emakumea, garai hartan 1917 orduan bere momenturik hoberenean margotua, gorpuz osoko erretratua, ikaragarri ongi egina, berak egiten zuen bere erretratua kaptazio psikologikoa, lehendabizikoa, erretratu batek behar duena da fideltasuna, eta nolabait ereduaren edo erretratatuaren antzekotasuna izan behar du, hori lehendabiziko baldintza da, baina bigarrena da kaptazio psikologikoa, eta orduan hori Zigak egiten zuen oso ongi, gorputz osoko erretratua, benetan bikaina, bai aurpegiaren aldetikan, bai eskuaren aldetikan, eta atzekaldean, gibelean, paisaia, ikaragarri polita. Eta nortasuna harrapatuz edo... Bai, nortasuna ikaragarri ongi harrapatu zuen, eta... Nolako emakumea da, nortasun... Atsegina, asarekorra... Nortasun handiko emakumea eta hori ikusten da eta gerian dago. Baita ere gero teknikoki, dena beltzaz jantzita, pixka bat goieskaren kutsu hori badu, eta orduan nola, tono batekin edo kolor batekin nola ateratzen ditu beltzari matiz guzia. 1917 eta erretratua kriterioz kronologikoa. Hori izan da bakarri aurkezpen gisa. Hori dago hor lehendabiziko aretuan, beheko solairuan, eta hori da pixka bat aurkezpen gisa, eta horrek ez dauka zer ikusirik gainontzekoarekin zer dago isolairu. Iragarpen bezala. Bai, iragarpen bezala. Eta gero ja handik lehendabiziko pisura ganen gara. Lehendabiziko pisua arron garrantzitsua da, zeren hor errandudan bezala xeleen, pues hori da uztartzeko etnografia eta Zigaren pintura etnografikoa. Orduan, hor zer egin dugun. Zigaren oso obrak ezagunak dira, berak egin zituen 1914an, Parisko garaikoa, beratorri zen apirilean, eta hemen egin zituen Euskal Zentrorako, Euskal Etxerako, Iruñako Euskal Etxerako egin zituen blau margo haundi, formato haundikoak. Non kontatzen zen, pues hemengo historiak, Euskaldunen historia, zentro horretarako. Orduan, hor badugu, adibidez, Jauregizarreko arbolaren pean, eta hor, batez ere, erran behar dugu, nola dago oinarrituta Navarro Villosladaren Amaia los Vascos en el siglo VIII obra horretan oinarriturik, bera miresten zuen Navarro Villosladak egin zituen bere bizitzan zehar hainbertze obra horri buruz, orduan bata da hori Jauregizarreko batzarrea, arron garrantzitsua da, non agertzen dira Euskaldunen usadioak, non agertzen dira zaharrak hori arizpean batzarturik, eta hori jakintxuen ere batzarrea zen, eta
teknikoki ere baditu berezitasun handiak, zeren dira 12, baina pertsonaia da bakarra, eta errepikatzen du, egiten du zirkulo konposizioaren aldetikan ere oso originala da, egiten du zirkulo bat, aritzpean, eta baina pertsonaia errepikatzen du. Eta gero, hartzen baldin badugu zatika ere baditu modernotasun handia, zen, karo, garai hartan, pues, Parisen egonda, bera hartu zuen impresionismotik eta posimpresionismotik hartutako, pues, pintzelkada soltea, baita ere landaretzan ikusten da, nola, adibidez, kolore orbanak dira, kolore mantxak, eta horrela. Gero, badago bertze kuadroa, bueno, hori jartzen da Baztango batzar nagusiaren ondoan, ez daukazer ikusirik bata bertzearekin, baina da erlazionatzeko eta nola Baztanen konserbatzen da batzara orokorra, eta hori da erakunde edo batzorde nagusiena, eta hori azken finean da nola parte hartzen zuten herriaren ordezkariak, eta baita ere Euskaldunen, aintzinako Euskaldunen ere, aguren batzar hori ere, bertze parte hartzen mota zen. Gero ere, pues, badago mezatik ateraldia, hori oso kuadro etnografikoa da, hor agertzen da plaza bat, emakumeak lutoz jantzita mezatik ateratzen, animaliak, gizonak, hor, pues hori da, historia eta etnografia, azken finean ikerraten dudan bezalaxe, dokumento soziologikoa zen dugu, nahi baldin badugu, nolakoa zen Baztanen duela mende bat, behar dugugan zigaren kuadro batetara, eta berehala imaginatzen du hor gertatzen zena. Beraz, bilduma etnografiko horretan, guztira zenbat, dituzue? Solairu horretan badago bortz kuadro, claro, eta dira formatu handikoak, badute 162 zentimetro bider berreun, beraz, animalekoak dira, iaia horma osoa, bakoitza horma osoa okupatzen du. Gero badago baita ere, kuadro bat historikoa, eta da lehendabiziko Nafarroako erregearen aldarrikapena, hori ja bere garaian Espalter 19. mendean diputazioan egin zuen, eta Garzia Sartak ere egin zuen, Garzia Inocente Garzia edo Inocencio Garzia Sarta izan zen maisuaren edo zigaren maisua, eta eneko aritza, eta nola izan da altxatua, babesen gainean, eta hori, za? Gero, jabukatzeko horrekin, pues, sokadantza da Baztango oso dantza tipikoa, oso ongi hartuta, bere kadentzia, bere mugimendua, pausatua, oso zaila da hori hartzea, eta zigak, bueno, pues, ongi zadatu zuen hori. Baita ere, koloren aldetikan askoz koloretxoagoa da, belardi batetan, berdez, gorriz, txuriz, eta oso polita. Eta gero badago hartzaia, eta hartzaia hori oso kuadro ikaragarria zen, hori ikusten da Baztango atmosfera lanbrotxua, ia ezabatua, pertsona ere oso difuminatua, oso abozetatua ere agertzen da, eta nola zerua ia mugitzen da. Baztango hiperlainoak hor agertzen da, eta mugitzen da. Da, zielo aktiboa deritzona. Beraz, esan dugu bost guztiak garai berekoa, 1914. Bai, bueno, hartzaia da 1911. Bera, bueno, garai itxu berekoak. Bai. Eta hoiek, randugu, erdiko, estaian edo, pentsatu nahi dut, eta zuek arduratu zate hortaz, espazio ondiak dira, eta horre argikuntza, eta behaz alakoak ere zaindua, eta prestatuta, eta daukaz. Bai, horregit eginda, pisu horretan, lehendabiziko pisuan eginda oso gauza polita. Eta izan da, nola gauzak etnografikoak daude, pues, alako gelatxoetan sartuta, pues kuadroak ere sartu dugu alboan eta gelatxoetan, eta orduan geratzen da espazio oso sugerentea, oso iradaukorra kuadro baterako, edo kuadro bakoitzerako. Haundiak dira tamainaz, behar da espazioa, espazio hori da faltatzen dena, zen kuadro horiek animalekoak dira, eta orduan behar du agian pixka bat horrek eskatzen duk pixka bat, bai, hori, urrunetik ikusteko, eta hori da faltatzen dena, hori behin betiko museoan egonen dira espazio gehiagorekin. Orain egin dugu, pues, algenuena, baina oso ongi geratu da, Pello Fernandezekin ari gara, bera dugu erakusle. Elizondoko Museo Etnografikoan.
Goi solairuan hortxe bildurik lanik gehienak ia 60. Baina mantxo eta soseguz ibiltzea komeni da tala merezi du, eta beraz areto horren bisita urrengo asterako utziko dugu. Orain beste ikuspundu batetik ezagutu nahi dugu Javier Ziga margolaria. Bere ideiak, bere konpromesuak. Pello Fernandez. Beti definitzen du Zigaren bizitza konpromiso bezala. Bergaminek erraten zuen bezalaxe badago hor esaldi bat, erderaz erraten dena, existir es pensar y pensar es comprometerse. Orduan, Zigaren bizitza hori izan zen, konpromezua. Orduan, bera etorri zen Paristik, 1914an, lehendabiziko mundu gerra moztu zion bere adibidez nazioarteko proiektzioa, bere mezenaz, nolabait arruinatu egin zen, eta horrek moztu zion nolabait bere karrera. Berriz bueltatu zen Iruñerat, eta beti bera izan zuen konprometzu. Joan baino lehen ere, lehendabiziko zentro baskoan Iruñoan, bazuen kuadrilla bat, zildozen kuadrilloa, pixka bat San Ferminetako peña kutsukua, baina baita ere eduki politikoarekin, eta berehala integratu zen, bere hirian, ezta, naiz eta izan oso ezberdina Parisekin konparatuz. Eta orduan bere konprometzua beti egon zen hor. Bera, izan zen EAJaren militantea, nolabait Alderdi Nazionalistaren militantea, eta orduan tokatu zitzaion, garai hartan oso gutxi izan ziren, eta berehala tokatu zitzaion ardura politiko ere hartzea. Ziga ez zen politikoa, eta ez zuen oso gustoko politika horrela, baina, hartu behar izan zuen, garai hartan atera zituzten Iruñeko udalan 6 zinegotzi, eta hori izan zen zenbaki oso arras garrantzitsua, 1920an hasi zen bera zinegotzi lanetan, bere alabak erraten zuen bezalaxe, bera nahiko inozoa zen, bera erraten duen bezalaxe limbotik etorria, baina oso konprometitua, eta orduan tokatu zitzaion, eta ikusi zuen, bera hartu behar zuen nolabait lan hori, eta hartu zuen. Bera arduratu zen pixka bat, arte eskolan berarekin zerikusirik zuten edo zituzten gaiak, baita ere zeinbat gai sozialak eta hori aritu zen 3 urte. Gero 1923an arte. Gero jatorri zen Primo de Riveraren diktadura, eta gero 1930an berriz Primo de Rivera erori ondoren berriz jarri ziren lehenagoko udalak. Orduan berriz egon zen urte bat, eta gero zinegotzi lana utzi eta gero, baina jarraitu zuen, La Voz de Navarra hori izan zen egunkari nazionalista, eta hori bere izan zen sortzaile, sustatzailea, egin zituen hainbertze lan horretan, gero Asoziazion Euskaros delakoa horretan ere, parte hartu zuen, beti euskal munduan eta euskal kulturan. Garai hartan ere oso gogorra izan zen Nafarroan hortaz aritzea, eta beti hor egon zen, ezta? Gero 1926an, gauzak aldatu ziren, baina beti berak jarraitu zuen bere konpromezua. Zinegotzi lanetan alderdi jeltzalearena izanen, eta gero nola Bilbao, batez ere Bilbo erori ondoren nola hasi ziren abertzale, eta ez bakarrik abertzale, baizik eta ezkertiar guziak ies nahian mugatik eta hori, leporatu zioten nolabait mugan pasatzea edo laguntza hori ematea, eta ordan abisatu zioten ere alde egiteko bertze bezalaxek, eta berak konsekuentzia osoarekin erran zuen berak zuen egin deus txarra, eta orduan berak zuen zertan ies egin beharko, eta orduan hemen geratu zen, eta 1928an atxilotu zuten, eta egon zen urte terdi torturatu lehendabizikoan, deposito municipalean, La Perreran deritzona, egon zen bi egun hor, tortura fisiko eta psikikoa 61 urtekin, beraz pertsonaia edadetua zen, makilaka eta hori konserbatzen dugu gainera, nola bera egin zuen salaketa, eta gero handik pasatu zuen kartzelara, eta han eman zuen urte tardi.
Eta urte terdi horretan egin zituen pues, espetxeko marrazkiak. Bueno, bera beti izakieraren aldetikan oso positibo izan zen, eta horri ere etekin atera zion, egoera horretatikan zen, azken finean, pues, egon zen Pello Mari Irujorekin, eta eman zizkion klaseak Pello Mari Irujori, eta bera gero atera ondoren, eta bueno, Irujo bizi zenia 80 hamarkada hartio, eta bera kontatzen zuen zenolako luxua izan zen, pues, kartzelan alako maixua izatea, eta gainera, pues, pixka bat sublimazio gisa horretarako balio zuen zen pasatu behar zuten denbora, ezta? Eta baita ere, Akiles Kuadrasekin egon zen, eta nola egiten zituen, eta bera irudikatzen du, pues hori, kartzelako hor ere, kartzelako bizitza, eta orduan zer dugu? Pues dugu hor dokumento soziologiko ikaragarria, nola izan zen bizitza, eta hor daude bere solasaldietan, bere eginkizunetan hor kartzelan, eta oso marrazkia xumeak dira, zen da sakeleko libreta batetan egindakoak, eta arkatzarekin, eta horrela baina oso esanguratsuak ere. Javier Ziga artista, Javier Ziga konpromisuak hartu zituen margolaria. Ez da dena esana, heldu den astean erakusketaren areto nagusian zer dagoen ezagutuko dugu. Orduan ere, orain izan dugun moduan, erakusle izanen dugu Pello Fernandez, irakasle eta Ziga Fundazioaren idazkari, eta Zigaren erakusketa honen arduraduna, komisarioa. Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzarekin batera kulturarloa. Eusko ikaskuntza, jakitez.